Jesucristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bere izuekin. Arratsaldeon zure maiteok, hasieratik lehenbizi esan dit gure apezpiku denak, Iruñeko oskoak, Don Francisco, zuei saludatzeko, bere partetik. Batez ere, sendotza, konfirmazioa, sakramentua hartu behar zuenok, zuen gurasoak eta aiton amonak, sendeak, etxikoak, eta baita ere hemengo apezak, Iñexio eta Santiago, Don Franciscoren partetik. Esan dit gaur atxalde, gure alde, zuen alde, errezatuko dura. Eta hasieratik prestatu behar ditugu gure bihotzak, maitasun handiz eta apaltasunez gure jainko onaren aurrean. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, haintza zeruetan jaungoikoari eta pakera dutean haieko goko bizirik, hainauki eta errezen dugulako gorazu, ereikatu batzu, gore espenezuri, hauste zapurtz eserra izuri, jainko jauna, jaungoiko aita guzti alduna, jauna elebakar Jesucristo, jainko jauna, jainkoaren los aita esine, zukentzen duzu munduko pekatua errezki jauna, zukentzen duzu munduko pekatua entzun gure deia, aitaren eskuinaldean jarrik zaudezu, erruki jauna, zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik oroikoa Jesucristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoitz. Jesucristo gure jauna, sakramentu harrigarri hontan, zure nekaldiaren oroigarria utzi diguzu. Iguzuaren zure gorputz odoren misterioa, begirune osoz goreste zaula. Zure salvamenaren ondorenak gugan suma ditzagun beti. Aitarekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta erregen bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Genesis irundi. Egunaietan, Melkizedek Salemgo erregeak ogia eta goaz gainditzen zituen, goi-goiko jainkoaren amaitza beltzen, eta bereinkatu zuen Abraham izan. Bereinkabezarrak goi-goiko jainkoak zer lurren egitea, eta bereinkatua izan berik goi-goiko jainkoak zure etxaiak zure esku jarri dizkizuna. Eta Abrahamen guztiaren amarrenak eman zizkio. Jaunaiz. Amen.
Egia da, oso handia dela beti presoa itzultzea. Beti beldur piso batekin, esaten dudian, gauz izan naiz aldapa bihurtzeko kotxearekin. Kotxe handia markatzeko, atzekalde hortan da, gaur lortu dut, así pozik. Bueno, lehenbizi, hau pentsatu dut esatea. Lehenbizi, ikuste, kontutan hartu behar dugula zera. Hau, hemen euskaltzen ari gehan, oso berri ona dela. Berri on bat. Hemen egun bat atxaluntan, aresko parrokian, hola, biltzea, eta zuek sendotzaren sankamendua abitzea, zuek etxizuekin, hemen familie gironetan, hori berri on bat. Gure bizitza egia da, askotan horatzen dira hortaz oso komplikatu da. Beti izaten die, ez behar asko izaten da, oztopo asko, borrokak, zama batzak, batzutan bizkarrean eraman bat dugunak, eta horrexeratik gure bizitza ez da bat ere erresa. Familik nola dabiltze familietan, zaitasun askokin. Beti horatzen da, baina gure garen hauetan ikuste asko argiro dagoela, gure bizitzaren ahultasun hori aurreri. Eta bi urte jasan ditugola nahiko latzak pandemia honekin. Eta pandemia horrek ondorio latzak utzi ditu. Eta agerian utzi ditu baita ere aurreri asko. Adibidez, bakardadea, tristura, esperantza falta, gauza asko. Eta horrexegatik, atxaldegutan, guk eskerrak eman bat ez diogu jainkoan. Jainkoan badaki, gutako bakoitzak zer daraman bihotzean. Zezamak daramagun hola bizkarrean. Jamutuak urbi-urbiek ezagutzen gaitu. Eta oain atxaldegutan gu hemen egoteak zera esan nahi dugu. Beitu, nik badaki nire bizitza zaila dela. Askotan ez dudala asmatzen. Askotan akaso hankasatuko dudala. Ni ez naiz perfektoa, ez dira perfektoa. Baina hala niretzat inportantenak hau da. Jaungoikoa kontutan hartu nahi dut. Badakit jaungoikoa nirekin daudela. Jaungoikoa gurekin daudela. Jaungoikoak ez nahu bazkarrean uzten. Jaungoikoak ez nahu bere eskutik uzten. Eta konfiantza horrekin eta fede horrekin nahi dut aurrera egin. Hori gauz importantea da. Eta horren segurea da gaur atxalden ospatzen nahi. Orduan ikuste hemenik, ebizetik etxera, eta gure eguneroko bizitzara, gure lanetara, eta gure familie girora, hau eraman bat dugu bihotzean. Jaungoikoa nirekin dago. Jaungoikoa maite dago. Jaungoikoa nita zaporratzen da egunean. Eta batez ere zuen sendotzatu bat duzueno, hori beti gogoan hartu bat duzu, betian.
ez urrutiko jaungoikoa, inor ezagutzen ez duna, ez hurbilekoa egin zenena, gure artean egitena, gure artean egitena, gugatik gizon egitena, gurutzean bizia mantuna, hien artean bizitena, eta behin gure artean hemen bizi dagoen. Askotan, akordatu beste kontaz. Eta gogoan hori buruan Jesusen izena. Askotan kontatu, Jesus lagundu idaztu, Jesus balakit zu nire biztan dela, Jesus akordatu zaitez ditaz, nire etxikoetaz, nire urasoetaz, akordatu zaitez gure herriko egoeraz, akordatu zaitez gure munduaz. Jesus, bere izena gogoan hartu askotan. Alde batetik hori, eta bestetik, batez ere zuentzat, gazteentzat. Egia da oraindik gazteak zehatela, eta oraindik zuentzat, neurri handi baten, gurasoen esku daudela, zuen bizitzak. Gurasoen lanari esker, gurasoen maitasunari esker, baduzue bizitzeko aukera, ikasteko aukera, ez zaizue falta, ez etxerik, ez lanari, eta familiari babesa baduzue. Egia neurri handi batean, gurasoen eskuz daudetela, oraindik, eta hori hori izan behar dugu. Behin biaia horretu gabe, askoran egin esan gabe, aizeate garrantzi handiko erabakiak hartzen. Zuen barne eskotan, zuen bihotzan isiltasunotan, aizeate erabaki handik hartzen. Eta erabaki horiek ondorio sakonak hartzen dituen. Eta zen dire erabaki horiek, isiltasunean bihotzan, hartzen aizeatena, jaia ohartu gabe, zuek aukeratzen dituzuen lagunak, lagun taldea, kuadrilla. Zuek erabakitzen duzute zeinetaz fiatu, zeinetaz ez fiatu, zein eskegi zuen amistadea, zuen konfinantza, ze lagunekin konpartitu zuen denbora egitea, edo oporrak, edo pestak. Nola pasatu denbora egitea lagunekin, bestetan, eskuduetan, nola egin kalea, nola egin interneten, zuek aizate gauzuriek erabakitzen. Eta gauzurietan aizate bizitzarako onarriak jartzen, bilareak jartzen. Eta ondan, Jesusek bere ikaslei, apostolei, ejemplo jarri zen, esaten dut. Alakizu ez egiten fundamentuzko persona onako etxe bat eraiki nahi duenean lehenbizi lurra aztertzen duen persona. Nahi dut hemen etxe bat eraiki. Lehenbizi lurra begiratzea, lur hori aztertzea, area lurra kentzea, zulo handi bat egitea, zertako arkaitza bilatzea. Ez daiteke etxe baten bilareak, onarrian zutateak, edozein tokitan jarri. Bada bilatu arkaitza, arriskutua, eta autokin bada zuloa. Balio ez duna, kenin bat, eta arkaitza bilatu da. Eta duen bai arkaitza bilanean, eraikila etxe sendoa. Eta aizako batakeko hori, akaso dubikaren bat, edo urte bat, eta etxe hori mantenduko da zutik. Bilare sendoa baldin baditu arkaitzaren gainean. Eta bitartean ez badugu arkaitzan bikatzen, edozeitokitan baldin baditu bilarea, zer gertatuko da etxe horrek ez dut da izango, behar bezalako oinarria. Horrexak, zein da etxe hori zuen bizitza da. Aizeate, eraikin handi bat, etxe handi bat, eraikintzen, altxatzen zuen bizitza. Gurasoen laguntzarekin, etxekoen laguntzarekin, lagunen amistaren laguntzarekin, atezen kakasisten laguntzarekin, aizeate etxea eraikintzen. Horrexak, bilan honi oinarria, nunjari bilarea. Zein da arkaitz sendo hori, etxea eraikitzeko gauza dena,
orain zutituko zehatzen zuet, gazte. Eta inbar dugu bataio anitzen berritzea. Gurasok eta atautxian montxik bataio egunean zuen partetik egin zutena, zuen partez egin zutena, orain zuek inbar duzu. Galdetzen duzuet. Uko egiten aldiozue Satanasi eta haren egite guztiei eta haren pekatu bide guztiei eta bain fedearen buruz galdetzen dizuet. Sinesten alduzue Jainko Aita guztiduna zerururren egilea? Sinesten alduzue haren seme bakar Jesukristo gure Jauna, Maria Virginian gandik jaioa, oinazetan ia eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena, sinisten duzue? Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, aregiaren piztuera eta betiko bizia, sinisten duzue? Abeitu hau da, Elizaren fedea, hau da, gure fedea, guk pozik aitortzen duguna. Eta bain jartzen aurrean. Inbar dugu, Espiritu Santua eskatu zuentzat. Senideo, egin dezagun otoitz Jainko Aita guztidunari, bataioaren bidez, betiko bizitzarako jaio ziren seme alaba hauen arte. Pisu dezaiela bere gainera, Espiritu Santuaren doaia. Espiritu honek bere doai ugariekin indartu ditzan eta nantzutu Jesukristoren irudi bizia bihurtu daitezen. Jainko guztiduna, Jesukristo gure Jaunaren aita. Urez eta Espiritu Santuaz bizi berritu dituzu zure zerbitzari hauek, eta pekatuak barkatu dizkiezu. Entzun Jauna gure otoitza, eta bidatzazu haien gainera, Espiritu Santu laguntzailea. Emaiezu jakinduri eta alunen espiritua, kontseilu eta sendotasun espiritua, ezaguera eta otoitz espiritua, eta bete ezazu Jaunaren errespetu espirituaz. Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Eta oain egin dugu, konfirmazioaren sakramentua hartu, eta inbaduzu etorri atautxi amotxi. Banak. Ibai, hartzazu ezaugarri honetez, Espiritu Santua Jainkoaren doaia. Jaunaren akataz bete zurekin. Izaro, hartzazu ezaugarri honetez, Espiritu Santua Jainkoaren doaia. Jaunaren akataz bete zurekin.
Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia japortuari eskaintzerakoan. Emaizkiozu jauna, zure Elizari batasuna eta pakea, hori adierazten baitute, ekarri dizkizugun eskaintza hauek, Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen, nunai eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna eta guztik santu, jangoikoa guztidun betiereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Berau dugu egiazko eta betiko apez, behin betiko eskaintza berria jarri nahiez, bere burua eskaini zizun opari salbagarri, eta guri agindu zigun opari hau bere oroigarri eskaintzeko. Horrela guretzat eskainitako gorputza jatean, indarrez betetzen gera, eta guretzat isuritako odola edatean, gure pekatuetatik garbitzen. Horregatik, aingeru eta goiengeruekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari gorazarre hau bete eta beti abesten diogu. Santu egizkizu bada hori eta ardo hauek, zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentza emango dena. Afal ondoan berdin, galiza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren galiza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldu dagoen zure Eliza. Eramazu maitasun osora Francisco gure itasuntuarekin, Francisco gure gaztearekin, eta bizizan guztiekin batean. Gogoan izan jauna, gaurkoan sendotza hartu duten Nerea, Odei, Jon, Ibai eta Izaro. Gogoan izan ere, bizteko itxaropenean joan dira gure senideak, bereziki Joan Otermin, Josu Maria Osalo,
Juan Atreku, Jose Maria Osalo, Juan Atreku, Fermin Gomez, eta hildako guztiak argitzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun Jaungoikoaren Ama Maria doatsuarekin. San Jose bere senarrarekin apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jaungoiko guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, oste eta intza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutsia bizarra inguruz, beldur gabe janta dezagun. Gure aita, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Emaiozue bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotsa, zuk etzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotsa, zuk etzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotsa, zuk etzen duzu munduko pekatua, emaiozue bakea. Hona hemen jaungoikoaren bildotsa, hona munduko pekatuak heltzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ez nahi dio, esatzeko, esatzeko bat,
Egin dezagun otoitz. Jesus jauna, zeruko mailaren agindia eman dituzu orain hartu ditugu zure gorputz odoletan. Eraman gaitzazu arren, zure jainkotasuna bete-betean gozatzera. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Zorionak, guztioi, eta eutsi bai familian, bai elizan, ikasi dituzuen gauz honei. Jaso dituzuen egiazko ondasunei, eutsi. Jauna zuekin. Bereika zaitzatela jaungoikoak guztidunak aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Bakarra, gogoratzen duzuen bihar, Corpus Christi egunez, meza nagusiak ondoren prozesio txiki bat egingo dugula. Zoazte jaunaren pakean.